Bueno, egia esan oso pozik gaude, ze aurreko urteetan ez bezala, aurten egin ahal izango dugu ume guztiekin batera, haien ondoan egon ahal izango gara, eta gu oso pozik, ze gure ilusioa da, urtean zehar mendian, euskara, euskal kultura, mendia, basoa, horregotea, eta prestatzea urte osoan egun hau. Umeekin egoteko egun hau, eta gauean gero ume guztiei haien opariak eta merezi dutena haien etxeetara helerazteko aukera. Eta oso pozik gaude, hori aurten egin ahal izango dugulako zuzenen haiekin egonda. Umeari, da oso pozik egongo dira, da nire bai, danoko pasako gara, ondo. Hola. Bai, bueno, hori gure umeak zintzuak izan daitezen, izan dezaten adorea hor urte osoan egin behar duen egiteko, eta egoera txarrean pasatzen direnekiko, ez dakit nola baiteko begirunea izan dezaten, eta ja hobeto egoteko guztien artean. Hori da gure ilusioa.